Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira, hemen Hamaika Telebistan. Gure lehendabiziko hitzordua Abando Ibarran izan dugu, bertan Euskal Herriko Unibertsitateak duen Bizkaia aretoan, Ezkerra Berri Fundazioak antolatuta Euskal Espazio Komunikatiboaren inguruko jardunaldia burutu da, hainbat kazetari eta adituek hartu dute parte, Kataluniatik etorritako Germa Capdevilak ireki du jardunaldia, ondoren Lontxo Sainz, Pedro Gorospe, Iñaki Soto eta Lourdes Perez kazetariek osatutako mai inguruak gidatu du Pilar Kaltzadak. Arratzaldean Beatriz Zabalondoren txanda, Gara Berria, Diario Noticias eta Tokikomeko kiden arteko debatea izan dugu baita, eta azkenik antolatzaileek galdegin diote Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza duten alderdi eta koalizioei Euskal Espazio Komunikatiboaren inguruan. Eguneko interbentziorik aipagarrienetakoa EHUko irakaslea den Josu Amezagarena izan da. Amezagaren esanetan Euskal Herrian gatazka batetik gatoz, eta horrek ere zeresana izan du Euskal Espazio Komunikatibo propioa osatzerako orduan. Funtsean, esaten nuen, indar zentripetoan oinarritu, komunikabide sistema bat eratu, propioa, nazionala, Euskal Herrikoa, eta erakargarri bihurtu. Horretarako behar dira komunikabide sendoak. Orain arte, zer eginda arlo honetan, hemen ere ezer gutxi. Prentxan ikaragarrizko, ia monopolio egoeran gaude, eta ez da ezer egin. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroan, bakoitzan egunkari bakar batek hartzen ditu irakurren 70%tik gora. Monopolio orantz goaz, eta ez da ezer egin horretaz. Eta hor, kolokan jartzen da soilik komunikazio espazioaren ideia. Hor, kolokan jartzen da aniztasun informatiboaren ideia eta pluraltasunaren ideia. Ez da ezertxo egin honetaz. Komunikabide propio batzuk alboratu egin dira. Eta hemen, nik esango nuke, gatozen historiatik gatoz, gatazka politiko latz batetik gatoz, eta horrek faktura pasatu du komunikazio espazioaren eraikuntzan. Hemen euskarazko lehenengo prentsa jaio da instituzioen boikotaren aurka. Eta hor bizi behar izan da. Eta hemen telebista irrati publikoak jaso du bomba bat. Hori izan da gure historia azkeneko 30 urtean. Eta orduan horrek ez du lagundu komunikazio espazio propio bat erekitzen. Hori zailtasuna izan da. Eta ez nago epaitzen, nago datu objektiboak ematen. Hori ere pentsatu beharko da, nola egiten diogun aurre. EITB-ren ibilbidean badago zeresanik eta beste debate bada, jadanik egiten ari dena. Euskarazko komunikabideak hor daude, daukaten laguntza eskaziarekin. Orduan, hemen ere badago zeregin handia eta ezer gutxi egin da. Nik esango nuke komunikazio espazioaren auzian Euskal instituzioek, bai, Nafarroakoek historikoki zertxo bait egin dute interes bat eduki dutelako komunikazio espazio propio bat izateko Baskongadetatik beriztuko zituena. Arrakasta gehiago edo gutxiagorekin, baina saiatu dira zerbait egiten. Araba, Gipuzkoa, Bizkaian aldiz, ez da egon ikuspegi estrategiko bat esateko komunikazio espazio propio bat behar dugu. Eta honetarako egin behar dugu arautu, egin behar dugu lagundu, egin behar dugu babestu. Komunikabide batzuk eta besteak eta publikoak eta pribatuak. Gogo eta hori oraindik hemen eza egin. Instituzioek eta instituzioak gobernatza dituztenek ez dute gogo eta hori egin. Eta hori ari gara pairatzen orain. Helengo mapak horren isla dira. Bilboko alkate den Juan Maria Burtok Radio Bilbao esandakoaren arabera, udalak bere biziko alegina egingo du abiadura handiko trena Abandoko geltokira iritsi dadin. Datorren ostegunean, 8 herrietan, hemen Hamaika Telebistan gai honen inguruan Aburto jaunarekin sakontzeko aukera izango dugu, Ekina Torrazagasti lankideak gidatuko duen elkarrizketa batetan. Bertan, abiadura handiko trenaren lanak aipatzeaz gain, turismoa, memoria historikoa, 2008ko Eurokopa edo trenbidearen lurperatzea bezalako gaiak izango ditugu hizpide.
Barakaldon aldiz ez da giro La Milagrosa ikastetxearen balizko itxiera dela eta mobilizazioak etengabekoak dira gurasoek egindako itxialdiak eta antolatutako protestak medio. Euren esanetan behin datorren kurtsorako matrikulazio epea ireki den aste honetan ezin egonak gora egin du euren artean. Eusko Jaurlaritzak umeak Beurko edo Rontegia auzoetako zentroetan matrikulatzeko aukera planteatu die gurasoei, baina LAB sindikatuak adierazi duenez, Rontegiko ikastetxea limitera dago. Gasteizera egingo dugu saltoa orain, izan ere bertan Gorka Urtaran alkateak udalbatzaren konfidantza mozioa eskatu baitu. Inoiz ikusi gabeko neurria baita hau, baina oposizioak hautagai alternatiboa planteatu ezean, aurrekontuak iraganden astean plenoak atzera bota zituen aurrekontu horiek automatikoki onartuko liratezke datorren hilabetean. Aurrekontuei lotutako konfiantza galdea aurkeztea erabaki dugu. Gasteizek behar dituen inbertsioak bertan bera geratzen direla. Beraz, konfiantza galdea akordio eta elkarrizketarako aukera bezala ulertu behar dugu. Hiriak aurrera egiteko primerako aukera bezala eta udaletxeetik hiritarren eskarei erantzuna emateko tresna bezala. Iruñean, bestalde, 200 legegilek eta irakaslek baino gehiago dokumentu bateratua aurkeztu dute gaur Katakarren Altsasun gertatutako liskarraren inguruko iritzia plazaratzeko. Bertan, liskarra terrorismotzat jotzea erabateko disparatea dela salatu dute eta fiskaltza zein Espainiako entzutegi nazionalaren jarrera arbuiatu dute. Sinatzaileen artean hainbat izen ezagun daude, euren artean Iñaki Lazagabaster, Paco Etxeberria, Josune Bilbao, Josu Amezaga, Iñaki Goirizelaia, Arantxa Urkaregi, Iñaki Zarraoa, Germán Kortabarria, Iñigo Iruin, Xavier Ezeitabarrena, Carlos Garaikoetxea, Libertad Francés, Milagros Zubizarreta edo Ramon Zaio. Gogoratu beharra dago, oraindik ere, Altsasuko 3 gaztek espetxean jarraitzen dutela, eta horren bestez, Adur Ramirezek, Jokin Unamunok eta Oian Arnantzek 79 egun daramatzatela espetxean. Gertaerei zigorkodearen 500 eta 73. artikuloa aplikagarri zaiela erabakitzekoan, zalantzan jartzen dugun auto hau susmoetan oinarritzen da batez ere, eta ez arrazoizko aztarnetan. Horren adibide izan daiteke izaera penala eduki dezaketen egitateak izendatzerako orduan autoak ahalera aditzaldia erabiltzea. Egon litezke parte hartu lezakete eta bat. Susmoak baino zerbait gehiago direla frogatu dezakeen zerbaiti erreferentzia bat bera ere ez egin barik. Autoak ez ditu beste bertsio posibleak kontuan hartzen. Adibidez, ez du posible ikusten gertatutakoa gauean eman daitekeen taberna borroka edo gatazkatzat jotzea, eta ez egiten duen legez alde mendik mugimendu edo kanpainarekin zerikusia daukan gertaeratzat. Gure aburuz, gaur egun, giza arrazoimena era neurrigabean behartzen edo bortzatzen bada, bakarrik jar daiteke horrelako gertaera bat terrorismoarekin harremanetan. Datorren asteburuan gure eskuk elkarretaratzeak egingo ditu Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, Kataluniako herritarrei babesa azaldu eta 2014ko azaroaren 9 egindako herri galdeketaren inguruko epaiketa salatuz. Prozesu judizial honetan Artur Mas presidente ohia, Joana Ortega presidente orde ohia eta Irene Rigau hezkuntza sailburu ohia auziperatuta daude. Mobilizazioak eguerdiko 12etan izango dira, Bilboko Arragantzokiaren aurrean, Donostiako bulebarrean, Gasteizeko Andramari Zuriaren plazan eta Iruñeko udaletxearen aurrean. Ekonomia sailari dagokionez, lur klausulek 1.000 lagun inguru kaltetu dituzte Hego Euskal Herrian. Hainbatek epaitegietara jodu euren dirua berreskuratu asmoz, eta Hamaika Telebistan auzi hauetan buru-belarri murgilduta dagoen Martxel López abokatuaren iritzia jaso nahi izan dugu. Berarekin egon da Jone Batizabala lankidea. Bai, zoru klausulak mailegu hipotekarioetan egon daitezkeen klausula mota bat da, hilero ordaindu behar den hileroko kuotan, Euriborra jeisten mugatzen duen klausula alegia. Adituen arabera, kaltetuek gutxi gora bera Euskal Herrian 1.000 izan daitezkela, uste da, eta 20.000 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 20.000 Nafarroan, eta Estatu Espainolean uste da kaltetuek 4.000 izan daitezkela.
Zuk ordaintzen duzun hileroko kuotan, azkenengo urteotan, ez baduzu somatu Euriborra jitsi denetik, ez? Zure hileroko kuota hori berakada izan duenik, normalean posiblea da zuk honelako afektatua izatea. Bi aukera daude, ez? Edo zuzenean epaitegitara joatea, edo orain dela gutxi Espainiako gobernuak sortu duen prozedimendu extrajudizial batera joatea. Bigarren aukera hau erabiltzen bada, zure bankuari erreklamazio bat aurkeztu beharko diozu, eta orduan zure bankuak 3 hilabeteko epea izango du zor zaizuna bueltatzeko, ez? Proposamen ekonomiko zehatz bat egin beharko dizu, beste modu batean esan da, eta horrekin ados ez bazaude, edo eta baldin eta zure reklamazioaz ez badu onartzen, orduan 3 epe pasa eta gero berriro epaitegietara joateko aukera izango duzu. Ikusiko dugu nola bueltatzen duen, ez? Baina egia da, nik uste dut banku bakoitzak bere jarrera izango duela, ez? Bankiak hori esan du, ikusiko dugu benetan afektatuei edo kaltetuei bueltatzen dion dirua, eta nola? Baina adibidez, Sabadell bankuak orain dela gutxi ere esan du, beraiek ez dutela ezer itzuliko, uste dutelako beraien klausulak gardentasun osoz eta negoziazio bidez egin dutela, eta ez dutela ezer zor behar. Orduan ikusiko dugu banku bakoitzak zer erantzun ematen duen. Nik esango nuke, norbaitek kaltetu bezala ikusten badu bere burua, galdetu dezala, ez? Bai kontsumitzaileen elkarte batetan edo beste profesional bategaz, abokatu baten bitartez edo nela, ikusteko bere hipoteka nonelako klausula duen ala ez. EH Bilduko legebiltzarkidea den Mikel Oterok agerraldia eskaini du gaur Bilbon, bertan Arartekoaren datuak erabilita, Oterok salatu duenaren arabera 200.000 lagunek pobrezia energetikoa pairatzeko arriskua dute Eusko Autonomi Erkidegoan. Hemen gaude Euskal Energia erakundearen bulegoen ateetan, eta gaur etorri gara mahai gainean ditugun hainbat proiektu energetikoen inguruan informazioa jasotzera eta informazioa aztertzera. Ze energiaren kontuak egun hauetan, aste hauetan, eztabaida sutsuak piztutzen ari da, batipat argindarraren prezioak, elektrizitateren prezioak gorakada handia egin duelako, ezta. Gobernuak eguraldiari begira jarri nahi gaitu hori arrazoitzeko, baina horrekin benetako arrazoiak ezkutatu besterik ez du egiten, ze azkenean argindarraren prezioen kontrola enpresa gutxien esku dago, eta ikusten duguna aliantza moduko bat ematen dela hainbat alderdi politikoen eta enpresa gutxi batzuen artean, ezta. Ate birakariak fenomenoa jende guztia arduratua dago, eta egia da dozenaka politikari daudela enpresa handi batzuen administrazio batzordeetan izugarrizko dirutzak ematen, ezta. Eta hori horrela izanik oso zaila da botere publikoak jendearen ardurak betetzera joatera, eta aldiz joaten da enpresa gutxi hauen kontrola mantentzera eta horretarako pausoak jartzera, ezta. Egoera honek, kontrol honek, oligopolio honek eraman gaitu Europa mailako argindar eta zerbitzu energetikoen preziorik altuenetarikoa izatea, eta alderdi politikoen eta enpresa handien arteko aliantza hori puskatu ezean, egoera honek horrela jarraituko du, berdin jarraituko du, eta pobrezia energetikoaren datuak gero eta okerragoak izango dira eta gehiago areatuko dira. Euskal Herria Bilduren ustez oso garrantzitsua da, funtsezkoa da, aliantza hori puskatzea, birakarien fenomen hori puskatzea, eta horretarako energia eredu propio bat behar dugu, eskuduntza guztiak behar ditugu, eta herritarren kontrolean egongo den energia eredu batetara joan beharrean gaude, bestela ez dago erremediorik. Hainbat dira euren lan baldintzengatik edo lan postua defendatzeko mobilizazio ezberdinak egiten ari diren beharginak. Horien artean Artziniegako Taylor Accesorios enpresako langileak, zuzendaritzak aurkeztutako aldi baterako enplegu erregularizazio espedientearen aurrean. Elkarretaratzea egin dute Artziniegako Tubaces Taylor Accesorios enpresako langileek, zuzendaritzak aurkeztu duen aldi baterako enplegua erregulatzeko espedientearen aurka. Gure protesta da erteagaitik, zuzendaritza ez dakite zer egin, eta pentsa dute hau
hau zela medida on bat, baina ez dakite ona baden edo ez den. Langileen ordezkariek azaldu dute espedienteak ez duela justifikaziorik, Tubacexek emaitza positiboak lortu dituelako orokorrean. Baina sindikatuak salatu du zuzendaritzak ez duela Artzinegako lantegia lehiakor bihurtu nahi, fabrika ixteko asmoa duelako. Hori dela eta fabrika ixten baldin bada langileak Tubacexen birkokatuak izatea eskatu dute, eta gaineratu dute mobilizazioekin jarraituko dutela. Hemen hasi gara eta azkenean segitu behar dugu, hau aurrera joaten bada, zeo zer egin behar dugu, ze bestela hau da gure futuro, eta itxiten badu dute fabrika, ez dugu aukiko futuroa, eta gure umeak ere jan behar dute. Bestalde, Algortan Tosu inguruko bideak zabaldu dituzte bertan 2 astetako kanpaldia egin duten ekintzaileek. Bertan egin nahi duten parkin eta proiektuaren aurkako jarrera berresteaz gain, azken egunetan jasotako babesa eskertu eta ekimenarekin helburuak bete dituztela adierazi zuten. Nazioarteko leioa zabalduko dugu orain, bertan Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidente berria da albiste berriz ere. Izan ere, Shelley Yates fiskal nagusia kargutik kendu baitu. Honek Justizia Departamentuak musulmanen kontrako dekretua defendatuko ez zuela iragarri ostean. Barack Obamak neurria gogor kritikatu du. Frantziar estatuan berriz, poliziak Asanblada Nazionalara harakatu du gaur, François Fillonen emazte den Peneloperen ustezko enplegu fiktizioaren inguruko frogen bila. Poliziaren presentzia ganbarako presidenteen Claude Bartolom sozialistaren baimena jaso du. Eskandaluak bete-betean jipoitu du Fillon, izan ere Eliseo Jauregirako leian murgilduta baitago eskuindarren hautagaia. Bere emazteak ustez, aholkulari lanak betetxeagatik, 500.000 eurotako irabaziak izan ditu, baina Le Canarensen astekariaren arabera, Penelopek ez du sekula lan hori bete. Inkestetan, Fillonek 2. postua betetzen du une honetan, Marine Le Pen ultraeskuindarraren atzetik eta Macron zentrista eta Hamon sozialistaren aurretik. Errefuxiatuen krisiak Europa osoa gogor astintzen jarraitzen du. Egoera hori leundu asmoz elkartasun ekimenak burutzen ari dira non-nain. Horiek horrela Laudion aurreikuspen guztiak gainditu ditu Greziako Lesbos uhartera bidaltzeko antolatutako arropa eta manta bilketak. Apenas 4 egunetan 50 metro kubiko material bildu dira sare sozialen bidez koordinatutako iniziatiba honetan. Aurreikuspen guztia gainditu ditu Lesboseko errefuxiatuentzako arropa eta mantak biltzeko Laudion eginiko kanpainak. Ostegunetik larun batera bitartean 50 metro kubiko arropa bildu dira. Dozena gauzokide egon dira ekimenean laguntzen, gobernuz kanpoko erakunde batekin koordinaturik. Pronokal Fundazioa dagonen atzean, dago harremanetan Lesbos Solidarity.org-ekin eta haien artean daukate harreman modu bat, Lesbosera laguntza aiegatzeko. Bueno, orduan, hoiek guri azaltzen, niri azaltzen diate guztia, danik udaletzeari da aretako eskolari azaltzen diot. Arazori gabe lagunduko zigutela, esan zuten orduan. Amaitu zenean kontua, udaletzeak egin zuenan modu ja finkoan egutegia edo jarri, eta jasotzeko 3 puntu eta ordutegi batzuk jarri genituen. Guztia zentralizatuta egon da La Ventana de Laudion, Facebook eta La Ventana de Laudio. Batez ere, azken finean, herri gehiena hor dago sartuta da administradoreak edo moderadoreak, ez dakizela ditzen den, haiek posten bidez, egon dira igotzen denbora guztian, zelan suertatzen zen guztia. Azkenean segertatu da, jende aurbildu dela, hemen ez dakitzen jende egon den azkenean, goizean egon dira batzuk, arratzaldean beste batzuk, baina ikusten duzunez, orain ez dakiz ordu den, baina orain poltsak ailegatzen ari dira. Erantzuna izan da, ez dakitzelan esan. Ez genuen espero.
Hilketak aurreikuspen guztiak gainditu dituenez, arropa eta manta guztiak ostegunean Lesbosera bidaltzeko premiazko diru bilketa jarri dute martxan. Kontu korronte zenbaki bat eman dute horretarako. Egia da ere, arropa asko etorri dela eta asko ezin izango dugula bidali, zergaitik. Ze adibidez, etorri dela takoizko zapatak. Bueno, hori ezin dugu bidali, ez? Edo eta, ez dakit, errekako kangrejera famatuak, bueno, hori ez. Baina gainontzekoa bai. Kiroletan gaur amaitzen da neguko merkatuan fitxaketak egiteko aukera. Atletikek Alex Remiro atezaina berreskuratu du Kepa Arrizabalagaren lesioa kubritzeko. Aldiz, Ageraketxek Kadizen utzita jokatuko du eta Kike Solak Numantzian. Kaskanteko aurrelariak ez du sorterik izan Getafen izandako egonaldian eta Sorian bere jokorik onena erakutsi nahiko du. Alabezen, kopara begira egon den arren, bart gauean Rodrigo Eli Brasildarra Gasteizera iritsi izan. Milanek utzita jokatuko du Mendizorrotzan. Realak Héctor Hernández Granadara bidali du eta Osasunak Nikola Bujadinovic Montenegroarra aurkeztu du gaur. Bertan, Jon Andoni Goikoetxea kirol zuzendariak Mikel Merinoren itzulera baztertu du eta azken orduetan ere Osasunarekin lotuta Salvatore Sirigu atezain italiarraren izena denon ahotan egon da. Bestetik, Jon Ram barrikako golflariaren izena derrigorrean aipatu behar. Etorkizun handiko jokalaria da bizkaitarra eta atzo PGA zirkuitoko bere lehendabiziko tituloa irabazi zuen San Diegon. Tituloa ziurtatzeko igel ikusgarri bat lortu zuen Ramek. Hortxe, irudietan daukazuena. Kultura sailean, Elena Caballero Labasu bezala ezaguna den rap eta hip-hop abeslari bizkaitarraren inguruan hitz egingo dugu. Ni naiz izotz erregina diskaren inguruan hitz egiteko 11 telebistan izan genuen arte kale saioan Jone Bati Zabala lankidearekin batera. Aurten Ni naiz izotz erregina diska aterako dut, guztia euskeraz, kolaborazioak euskeraz, eta, bueno, abesti getatzen den. Osea, lehenengo diska da emakumezkoa euskeraz egin da guztia. Orduan da... Hori, bueno, abesti getatzen den, ez? Eta zer dela eta izotzerregina, nondi dator izen hori? Beti izan didatelako pertsona oso hotz bat naizela, eta ez da ia. Osea, nik ez dut pentsatzen, ez? Baina agian daukat itxura hori, ez? Epearen lehenengo abestia da Piztu nire zua, eta da izotzerregina urtu nahiean dagoen rollo hori, ez? Sentimendu hotzak dardarka, ezin ahaztu izan ginana, zure azalean nire atzamarka, bina plazerra gure bide bakarra. Eta Labasu bera izan zen iraganden asteburuan Bilboko Solokoetxe auzoan burututako jaialdiaren protagonistetako bat. Bertan, Zazpikatu gaztetxeko kideek euren 10. urteurrena ospatzeko jaialdia antolatu zuten, eta esan bezala, Labasu izan zen protagonistetako bat, Tremenda Jauria, Bad Sound System eta Fermin Muguruzarekin batera. Guztiek 100 lagunen aurrean jo zuten eta sekulako giroa bizi izan zen larunbat gauez Bilbon. Bueno, 10 urte hauetan gertatu direnak izan dira 1000 gauza eta aldatu dira gauza pilo bat. Lehenengo aldiz okupatu zenetik, azteko jendea aldatu joan da, Bilboko egoera aldatu joan da, Alde Zaharra bera aldatu joan da, baina berdin mantentzen joan dena izan da Zazpikatuk edo gaztetxeak zeukan funtzioa edo esentzia apur bat. 10 urte... Dura 10 urte okupatu zenean, Alde Zaharreko Gazte Asanbladak 5 urte zeraman lanean jada, eta momentu hortan okupatu zuen jendea, bertan lanean zegoen jende hori izan zen. Pizkanaka gaztetxeak 10 urte aurrera egin ala generazio berriak sartu joan dira, eta horrek gure ustez hori da proiektua funtzionatzen duenan erakusletako bat, ez nola generazio batetatik bestera aldatu joan den gaztetxearen gestioa. Bestaldetik, Zazpikatu buruz hitz egiten dugunan gehien aipatzen direnak dira izandako lau desalojo horiek eta osteko 5 okupazio horiek.
Horiek ere aztertu genituen astelenean izandako hitzaldian, bai, hasiera batean okupatutako kideekin eta Bilboko gaztetxeko kideekin, eta ikusi genuen nola lau desalojoen fase horretan gaztetxea gehiago egon zen bizirauteko burruka batean, eta hurrengo urteetan frogatu den nola benetan balio duena proiektua bera dela, eta ez dela bakarrik bizirauteko burruka hori edo desalojo okupazio dinamika hori. Orduan gehien markatuko genuen esango zen nola lehenengo urteetan toma idaka dinamika horretan sartuta egon zen udaletxarekin, eta hurrengo urteetan benetan garatu den gaztetxaren proiektua. Bueno, desalojo okupazio dinamika horretatik behin irten da, esan behar dugu gaztetxe hau arnasgune bat izan dela Aldezarrerako. Bai, auzo honetan ditugun herri mugimenduko kolektibo ezberdinei zein gaztei eskaini dielako bizi eredu alternatibak eraikitzeko aukera bat. Eta horretaz gain gutako askorentzat bai izan da bizi eskola bat modukoa, azkenak harremanak eta bizitza eraikitzeko beste ikuspegi bat ematen dizulako, era kolektiboago batean, esango dugu. Datorren ostegunean Batzuk Euskararen lau aurpegiak dokumentala estreinatuko dute Bilbon. Korrikaren 20. urte hurrenarentzat beren beregi AEKak eta 3 damatxok ekoiztutako produkzioa da hau. Eta gaurko saioa amaitzeko gogoratu nahi dizuegu, otsailaren 5ean amaituko dela Bilboko udalak antolatutako Arrapazank tailerretan izena emateko epea. Talentua eta sormenak garatu asmoz, 8 eta 18 urte bitarteko gazteentzat zuzendutako ekimena da hau. Iaz, 300 lagunek baino gehiagok parte hartu zuten. Eta hau izan da guztiak, gure partetik besterik ez, mila esker pantaiaren bestaldean egon zareten guztioi zein gurean gaur hau streaming bidez jarraitu duzuen orori, Gabon pasa, jaso gure bezarkada eta mila esker!